Zuzenen posizio erlatiboak. Bueno, aurreko bideoan paralelotasuna eta perpendikulartasuna aztertu dugu, eta hemen zuzenak kokatu daitezkeen posizio ezberdinak, bi zuzenen artean egon daitezkeen posizio ezberdinak aztertuko ditugu, bale? Bueno, ekuazio bidez emandako bi zuzenen posizio erlatiboak zein diren jakiteko, ekuazio horiek eratzen duten sistema ebatzi behar da, bai? Ekuazio sistema hori ebatzi behar da. Eta emaitza posibleak ondorengo hauek dira, bai? Gertatu daiteke, bi zuzen horiek elkarre bakitzea, bai? Elkarre bakitzaileak izatea, bai? Kasu horretan, sistema askatzerakoan sistemak soluzioa du, bai? Eta soluzioa ebaki puntua litzateke, bai? Askatzen dugu sistema, eta soluzio bat aterako zaigu, x balio bat eta y balio bat, bi balio horrek izango lirateke gure ebaki puntuaren koordenatuak, bai? Vale. Gertatu daiteke ere, zuzenak paraleloak izatea. Bai, kasu honetan, sistemak ez du soluziorik izango, bai. Eta gainera, aterako zaigu emaitza ilogiko bat. Adibidez, 0 berdin 3 edo 0 berdin 7, bai? Vale. Eta horrek ez dauka logikarik, bai. Orduan, sistema ebazterakoan, olako emaitza ilogiko bat lortzen badugu, horrek esan nahi du, ez daukala soluziorik, eta gainera, zuzenak, bi zuzen horiek paraleloak direla. Eta gertatu daiteke ere, bi zuzenak izatea zuzen berdina, bai? Kasu honetan, zuzen berdina badira ere sistema askatzerakoan ez zaigu soluziorik aterako, baina emaitza logikoa izango da. Bai, ez da konkretu izango, bai? Ez da zenbaki konkretu bat, ez zaigu emaitza konkretu bat aterako, bai? Baina logikoa izango da. Aterako zaigu adibidez, 0 berdin 0, bai? Zergaitik, honek esan nahi du infinitu soluzio egongo direla, bai? Zuzen bat bestearen gainean dagoenean, zenbat puntu dituzte aban komunean? Infinitu, ez? Vale? Horan, emaitza ere zaigu soluziorik aterako, baina ateratzen zaigu emaitza, aterako zaigu lako berdintza bat, bai? 0 berdin 0, bai? Eta horrek esan nahi du, zuzenak zuzen bera dela, bai? Bi zuzenak direla zuzen berdina. Vale. Guazen, lau adibidetxo ikustera hobetu lertzeko, bale? Orduan, aztertu behar dugu, honako zuzen bikote hauen posizio erlatiboa, bale? Baten digute, R zuzena, ekuazio forma honetan, eta S zuzena beste ekuazio forma honetan, bai? Hau, ekuazio esplizituan, eta R ekuazio implizituan, bale? Asa gaitezen, R zuzenarekin, bale? Kasu honetan, R zuzenan ordezkatuko dugu iren balioa, bai? Adibidez, erabiliko dugu, sistema bat osatu dugu, bai? Eta erabiliko dugu ordezkapen metoda, orduan. Dagoenekuan jarriko dugu 2x gehi bat, goiko zuzenean. Bai, ordezkatu dugu, eta bueno, hau askatuz, ateratzen zaigu x dela 2, bai? Bale, x 2 dela jakinda, balio hau ordezkatuko dugu bigarren ekuazioan. Eta ordezkatuta ateratzen zaigu y dela 5. Bi balio konkretu, bai? X, 2, y 5. Beraz, zuzenek 2 puntuan elkarre bakitzen dute, bai? Gu, zuzen hau balioak eman da egizi eta iren balioak aterata margotuko baginitu, irudikatuko baginitu, bai? Konturatuko gineteke 2 puntu horretan elkarre bakiko luketela, bale? Bale. Beste adibidetxo bat, berdina, bai? Aztertu behar dugu, zuzen hauen posizio erlatiboa. Baina kasu honetan, bestera batean ematen dizkigute zuzenek. R zuzena adibidez, 2 minus bat eta 8 puntuetatik igarotzen da. Vale? Eta S zuzena 2 puntutik igarotzen da, eta bere malda minus bat du. Vale. Horan, lehenengo zuzena, 2 puntu hauetatik igarotzen denez, norabide vektorea kalkulatu dezakegu. Bai, zuzen horren norabide vektorea izan liteke, bigarren puntuaren koordenatuak, lehenengo puntuaren koordenatuak eginda, 6, 3. Bai? Eta kasu honetan, norabide vektorea hau, konturatzen bazarete, koordenatu hau simplifikatu daitezke. Bai, zati 3 eginda, 6 zati 3 2 eta 3 zati 3 bat. Beraz hau ere, zuzen horren norabide vektore bat da, eta simplifikatuago. Bai, ze koordenatuak proportzionalak direnean, norabide vektore hauek paraleloak dira, bai, beraz norabide berdina dute. Bale? Bale. Norabide vektorea kalkulatuta, malda kalkulatu dezakegu. Ze malda badakigu dela, norabide vektore horren i koordenatua zati x koordenatua, bat zati 2. Vale? Behin, malda edukita, puntu malda ekuazioarekin, kalkulatu dezakegu zuzen horren ekuazioa. Bai, malda badaukagulako, eta x0 y 0, zuzen horren puntu bat hartuta adibidez, hauxe, 2 minus bat, bale? Ordezkatzen ditugu baloreak,
bai, zuzen horretan, eta eraginda topatzen dugu idela ekuazio hause, bai, erdia x ken bi. Bale, guazen orain, S zuzenaren ekuazioa ateratzea. Kasu honetan, puntu honetatik igarotzen da, eta malda badaukagu, beraz, badaukagu malda eta puntu bat, erabili dezakegu zuzenean, puntu malda ekuazioa lortzeko zuzen horren ekuazioa, bai. Ordezkatuta hemen formula honetan, malda da minus bat ez dela jartzen, bider x-ken, puntua da bi bost, bi bost, bale? Era egiten dugu, eta hause gure ekuazioa, bale? Orduan orain, badaukagu ja, bi zuzen horien ekuazioak, sistema hau askatu behar dugu, eta berze emaitza ateratzen zagun, aztertu bai, askatzen dugu, ez dut askatuko, bideoan, ze hau askatzen badakizue, orduan, sistema ebatzita, ebaki puntua lortzen dugu. Kasu honetan, hau ebazten baduzu, aterako zaizu x dela 6 eta y dela bat, bai? Orduan, ebaki puntua izango litzateke 6 bat, bai? Hauxe. Balio taula bat egin da irudikatzen baduzu, zuzen hau eta zuzen hau, konturatuko zarete nola horre ebakitzen duten, bale? Bale. Beste adibidetxo bat. Ere, bi zuzen ematen dizkigute, forma honetan, R zuzena 3 sortzi eta sortzi 3 puntuetatik igarotzen da, eta S zuzena hauxe litzateke, x gehi berdin 11, bai? Bale, R zuzenaren norabide vektorea kalkulatu dezakegu, puntu horiek erabilita, bost minus bost, eta kasu honetan ere simplifikatu daiteken zati bost eginda, bat minus bat. Badaukagu norabide vektorea, beraz, malda kalkulatu dezakegu. Malda da, i koordenatua, norabide vektorea horren i koordenatua, minus bat, zati x koordenatua, zati bat, beraz, malda da, minus bat. Malda edukita eta puntu bat, hauetako puntu bat erabilita, kalkulatu dezakegu puntu malda ekuazioa, bai, ordezkatuta, eta askatzen dugu, eragiten dugu, eta hause gure ekuazioa, bai. Bale, orain, S zuzenaren ekuazioa ere, forma berdina emango diogu, bai, i askatuko dugu ekuazio horretan. Eta begira, konturatzen bazarete, ekuazio bera dira. Honek esan nahi du, R eta S zuzen berdina direla. Bale? Zuzenean kasu honetan ikusten da, ez da sistema askatu behar. Baina sistema hau askatuko bazen dute, adibidez, laburtze metodoa erabilita, goiko ekuazioak, enbeko ekuazioa geratuko litzeguke dena 0. Ordan, 0 berdin 0. Bai? Ez dago emaitzarik, sistema hori askatzerakoan, eta emaitza logikoa da, ez? 0 berdin 0 egia da. Bai? Baina ez digu emaitzarik ematen. Olako kasu bat, gertatzen zenean, esan genuen zala, zuzen berdina zirelako, bale? Bueno. Beste adibidetxo bat. Barkatu. Araintxe. Aztertu behar dugu ere, bi zuzena hauen arteko posizio relatiba, bai? R zuzena, bi lau zazpi puntuetatik igarotzen da, eta S zuzena hause da bere ekuazioa, bai? Kasu honetan, ekuazio esplizitua ematen digute. Baina goikoan ez daukago ekuazioa eta kalkulatuko dugu. Norabide vektorea kalkulatu aurretik, B koordenatuak ena koordenatua, bi hiru norabide vektorea. Beraz, malda kalkulatzeko, norabide vektorea horren I koordenatua, zati X koordenatua. Hiru, zati bi. Bale, malda edukita, puntu malda ekuazioan ordezkatzen dugu malda eta lehenengo puntua, adibidez bilau puntua, eta hause gure puntu malda ekuazioa, eraginda pizkatxo bat, hause gure ekuazioa. Bale, hau da R zuzenaren ekuazioa. S zuzenaren ekuazioa, I askatuta dagoenez, hemen azpian jarriko dut. Beraz hemen, sistema bat daukagu, bai? Sistema hau askatuko dugu laburtze metodoa erabilita adibidez. Orduan, egingo dut goiko ekuazioa, kenbeko ekuazioa, eta bidatu sekartatzen den. I, keni, 0. Iru biren X, ken iru biren X, 0. Bat, ken bi, oza, bat, ken minus bi, iru. Beraz, 0 berdin iru. Emaitza hau ilogikoa da. Eta esan genuen emaitza ilogikoa ateratzen zegunan sistema bat askatzerakoan, R eta S zuzenak paraleloak direla. Oda, ez daukate ebaki punturik. Bai, ezin dugu, ez dugu lortu baliorik, bai, eta gainera ateratzen zegunan emaitza ilogikoa da. Beraz, zuzenak paraleloak dira. Bueno, dena den, hau, fijatzen bazarete, R eta S zuzena paraleloa zirela ikusten zen, bai? Sistema askatu gabe. Zebiratu, bi zuzen hauek daukate malda berdina, bai? Ezberdintasun bakarra da, honek mozten duela I ardatzean bat puntuan, eta honek
minus bi puntuan, biratu, R zuzenak mozten du I ardatzean bat puntuan hau berdez, eta S zuzenak mozten du I ardatzean minus bi puntuan, baina malda bera dutenez paraleloa dira, bale? Elitzateke sistema ebatzi behar, Ikusita ja malda berdina direla, badakigu zuzen hau, eta zuzen bi hauek paraleloa direla, bale? Bueno, bauze, zuzenen posizio relatiboari dagokionez, bale? Bueno.